Arratsaldean eskerrik asko. Aroa, zuk zer sentitu zenuen, jakin zenuenean, entzun zenuenean txapelduna zuzinela? Ba, egia esan enuke jakingo deskribatzen sentitzen nuena ere. Izan zen subidoi momentu bat, ezin siniste bat, eta oso pozgarria egia esan. Hori larun batean izan zen, larun bateko gau asko luzatu altzen? Gehiegi ez, gorputzak aguantatu zuena eskorik etzen izan. Eta alakoetan nekatuta egoten da bat, ez da? Bai, bai, aste gora beratxoak izan ziren. Bai, gainera esan diguzu, atzo ere etzizutela, jendeak etzizula gehiegi utzi atxeden hartzen eta deskantzatzen. Ez, ez. Goizetik deiak izan zen dituen? Bai, finala amaitu eta kendu nuen mobia itzali nuen, esanan ez dute zer jakin nahi, eta hurrengo goizean pizterako, bai, polita ere bada, baina... Eta atzera begiratzen duzunean, larun bateko zure finalean zuk egindako lanari begiratzen diozunean, gustora geratu zinen egindako finalarekin? Ba, orokorrean bai, orokorrean bai, oraindik ez jarri berriro entzuten, nena izau sartu, baina orokorrean egia esan nahikoa gustora gantzen. Oso final estua izan zen, aroa. Oso. Buruz burukoan ikusten dugu manexetazu, puntu batera gelditu zinetela amaiera. Bai, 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 egia esan, horrekin ematen zuen emozioa, horrek ematen zuen... Jendearen aldetik oso eskerronekoa izan zen eta horrek ematen zuen mugimendu apur bat eta egia esan Manexekin kantatzea kriston plazera izan zen. Eta zuk sumatu zenuen, abestu zenuenean eta abesten ari zinetenean puntu bateko alde hori esan nahi dute oso berdinduta zegoela kontua zuk ala bizi zenuen? Ni egia esan nirean nengoen, nengoen pentsatzen zer gertatuko zen, batez ere kartzelako oso emozionantea izan zen orduan. Nirean enbilen saiatuz aguantatzen alnuen bezala, eta Manex oso ondo ikusten nuen, orduan enekien zagertatuko zen. Ba, txapeldun berria du Arabak, aro harri zubi eta txapelduna ikusiko dugu, txapela jantzi bai, eta txapela jantzita, hemen txe, botatako agurra, aro harri zubi eta. Aro harri zubi eta Barrero. Promesa haundiz ahoak betez, ari dira bombak lertzen, eskubideak murrizten eta jendea etxe gabetzen. Nola nahi dute honen aurrean, geldi geratu gaitezen. Naizta betatzen ari zaizkigun, berdin Bilbon zein Gasteizen. Sinisten dugun honetan irmo, dihardugu GKSen. Politiko eta enpresen, aurrean altxatuz ezen. Egungo gazte belaunaldien, zer egina ez ote zen, borrokatzea bihar gaur baino, hobeto bizi daiteze. Apa, hori hauko bila altxatuta ikusten zaitugu amaiera, eta ikusi dugu besarkadak ere, esate baterako lehen da bizikoa zure ondoan zenuen, horreko txapelduna, Peru. Bai, bai, dagia esan, Peru ondoan eukitzea izan zen final osoan zehar eskertu nuen zerbait, Peru kriston pertsona, kriston bertsolaria da, eta emozio hori berarekin konpartitza oso polita izan zen. Eta Xabier Ricoren eskuetatik jantzi zenuen txapela buruan, bertsozko lehen sortzailea, ez da, sortzaileetako bat, berezi izan zen, zuretzat, 40 urte geroago zuk txapela jaztea? Bai, hori da, azkenean islatzen zuelako ordundik ona egin den lan guztia, ez, eta hori iruditzen zaituenetan garrantzitsua dela, eta bertsozko lehek badutela zer eskertua. Nola ikusten duzu hainbeste urteren ondoren gaur egun Arabako bertso eskolen egoera eta bertsolaritzaren egoera? Ba, egia esan iruditzen zait geroz eta pozgarriagoa dela, geroz eta indartsuago datuzela gazteak, gogotsu, eta egia esan oso goranzko egoeran ikusten dut. Aro bat, datuzela esaten duzu, baina zu oso gaztea zara oraindik. Bai, hori ere egia da. Baina bertsoeskolaetako ikasleak ikusten ditudanean, saria mantzidana ere bertsoeskolako ikaslea nuen, eta jo, polita da ikuste hori ere. Eta hori publikoan ere somatzen da, aurten 700 lagun joan dira finala ikustera, printzipala antzokia bete-bete eginda zegoen, 700 lagunen aurrean, gustora ze sentitzen da inbeste jenderen aurrean? Bai, egia esan,
urduritasuna ez dut ukatuko banuenik, baina inbeste jende egoteak ere ardura bat suposatzen du alde batetik, baina baita gozamen bat ere, ez? Eta gainera jendea oso bero zegoen, jendea eskertzen zituen bertsoak eta horrek zu ere betetzen zaitu. Aroa, Arabako txapela irabaztea bazen zure ametxetako bat? Ametxa agian bai, izan zitekeen, ez? Batez ere txikiagotan, orain gertuago ikusteran ez duzu ikusi nahi ere, baina bai, izan daiteke bai ez. Eta orain, batek txapela irabazten du. Igandean, eta orain zer? Igandean esnatzen da, aje pixka batekin, ez? Telefonoa joka eta joka azten da, batekin bestearekin, eta orain zer? Ba, ez dakit orain zer. Orain espero dut eukitzea aukera plazetan jardun alizateko. Azken finean hori delako benetan gustatzen zaidan bertsolaritza, eta espero dut aukera bat izatea txapela. Eta zei bilbide eman aizenioke, ok, zuk bertsolaritzari, zure bertso gintzari, hemendik aurrera? Ba, egia esan ez dut guztiz irudikatzen, baino bainaiko nukela jarraitu hobetzen, fintzen, eta plazaz plaza bertso afarietan eta olakoetan gehiago aukeran aurrera. Korrika zer? Zer da zuretzat korrika? Ze oraintxe bete-betean sartuko da Gasteizen korrika, ze plan daukazu korrikarekin edo? Ba, egia esan iruditzen zait badela modu bat erakusteko euskaltegiek jende ez euskalduna, bueno, jendeak euskara eskuragarri izan dezan modu bat dela, ez? Eta Gasteiz moduko leku batean hori benetan apreziatu beharreko zerbait dela. Gero beste batzuetan aurpegi zuriketarako ere iruditzen zait erabiltzen dela, ez? Alderdiei kilometroak erosten dituztela ikustean eta teoriatik praktikara aztertu beharko litzateke zer dagoen. Baina holako ekimen bat ikusteak, ba, pozgarria ere bada. Eta zuk, aroak, nola bizi du korrika? Ba, ikusiko da, ez, nola bizi dugun. Egia esan, korrika txikiarekin gabiltza eskolan, eta umeak pozik ikusteak, umeak motibatuta ikusteak euskaraz Gasteizen, ba, motibatzen hau nire. Momentu honetan, Etxabarri, ibinean, dijoa, 1000 kilometroa egiten ari gara, eta, bueno, hortxe, ba, ikusten ditugu. Bira, umeak ari ginen aipatzen, etorkizunak belonaldi berrik, eta bera, hortxe haude umeak korrika, aroa, txiki-txikiak. Zuere horrelako azinela joaten zinen Arabako finalak ikustera? Ez duzu biturerik izan txiki-txikitan bertsoak jarraitzeko edo finalak ikustera joateko? Apur bat bai, bat ez ere haitita oso bertso zalea delako, eta baino egia finalera nera behi izan arte nintzela joan. Ba, aro harri zubieta, mila esker benetan bisitan etortzeagatik, pentsatzen dugulako bestelako konpromisoak ere izan dituzula, eskerrik asko benetan, zorionak, berez ere txapelagatik, eta orain, esan duzu bezala, jarraitu ezazula plazetan, bertsoa farietan, eta alderdi guztietan gozatzen. Bale, mila esker. Eskerrik asko aroa, eta eskerrik asko korrikari ere, bai?